Bideo honetan bukatuko dugu zenbaki konplexuei buruzko kurtsua. Beraz, azken partean zenbaki konplexuak eta geometria landuko dugu. Orduan, beste paragrafo batean ikusi genuen zer nahi zuen puntu baten eta edo vektore baten afixua. Beraz, horretarazten dugu M puntu baten koordinatuak isa eta y balin badira planoan. Orduan erraiten dugu, biak osatzen dituen zenbaki konplexua, zeta berdin isa gehi y, dela M puntuaren afixua, edo OM vektorearen afixua. Ikusi genuen ere, bi puntu balin baditugu planoan, eta haien afixuak zeta A eta zeta B ezagutzen balin baditugu. Orduan AB vektorearen afixua kalkulatzen da eginez ZB ken ZA. Bon, beraz, hemen ikusiko dugu nola baliatu zenbaki konplexu baten modulua eta argumentua angeluak eta distentziak lantzeko. Beraz, lehen proprietatea izanen da A eta B bi puntu balin badira eta ZA eta ZB haien afixuak balin badira, orduan bi puntu horien arteko distentzia, AB distentzia, kalkulatuko da eginez ZB ken ZA kenketaren modulua. Hori izanen da AB distentzia. Modulu bat eta bi afixuen arteko kenketaren modulua. Eta U vektorea eta AB vektoreak osatzen dituen angelua, hots UAB angelua, izanen da arg ZB ken ZA. ZB ken ZA kenketaren argumentua. Horiek izanen dira ezagutzeko bi definizioak, alde batetik distentzia bat kalkulatzeko eta bestaletik angelu bat kalkulatzeko. Segitzen balin badugu hiru punturekin, planoan balin baditugu hiru puntu A, B eta C puntuak eta nahi badugu hiru puntuek osatzen dituen angelu bat kalkulatu. Hots hemen adibidez AB AC vektoreren angelua nahi badugu kalkulatu, izanen da aplikatzeko formula bat eta ezagutzeko formula bat eta beste momentu batean frogatuko duguna. Beraz hemen da AB vektorea eta AC vektoreak osatzen dituen angelua, AB-AC angelua. Alors, AB-AC angeluaren neurri bat ukaiteko egin beharko da arg ZC ken ZA zati ZB ken ZA. Beraz, olako angelu klasiko bat kalkulatuko da argumentu baten bidez eta argumentu honen barnean ezarriko dugu AC-ren afixua zenbakitzailean eta AB-ren afixua, AB vektorearen afixua izen atzailean. Hola kalkulatuko da. Alors, nondik egiten da formula hau, froga dezagun. Beraz, AB-AC angelua deskomposatzen dugu xalen erlazioari esker, erranez, dela AB-U angelua, gehi U AC angelua. Eta hemen ikusi dugun definizioaren arabera, ABU angelua, alors lehenik, eskeman ezartzen aldut U vektorea. Orduan bi angelutan mozten dut nire angelua. Eta ABU angelua da U AB angeluaren aurkakoa, gehi U AC. Eta definizioaren arabera erraiten aldut UAB dela arg ZB ken ZA, gehi UAC dena arg ZC ken ZA. Beraz, hemen ikusi dugun proprietatea aplikatzen dut. Beraz, zer egiten aldut segitzeko, hemen badut bi argumenturen arteko kenketa bat eta argumentuaren proprietate baten arabera erraiten aldut dela arg ZC ken ZA zati ZB ken ZA. Hemen aplikatzen dut
proprietate hau. Hola eginen dugu, nahi badugu zenbaki komplexuekin, angelu bat kalkulatu. Beraz, zaren dira, ikusi ditugun proprietateen arabera, izanen dira ondorioak. Beraz, geometrikoki, nahi badugu esplikatu zergatik A, B eta C hiru puntuak lerrokatuak diren. Alors, zer nahi du hiru puntu lerrokatuak dira. Erran nahi du adibidez, AB, AC angelua, 0 dela. Edo, A puntua B eta C-ren artean balin bada, erran nahi du AB, AC angeluak, pi balio duela. Orduan, erraiteak AB eta C lerrokatuak dira, erran nahi du AB, AC angeluak, 0 edo pi balio duela. Orduan, erranen dugu, arg, ZC ken ZA, zati ZB ken ZA, hau da ABAC angelua, berdin, kapi, non K zenbaki oso erlatibo bat den. Eta nahi badugu frogatu bi zuzen perpendikularak direla, AB zuzena eta AC zuzena, aski dugu frogatzea AB, AC angeluak, pi biren edo minus pi biren balio duela. Orduan, erranen dugu AB eta AC perpendikularak direla. Bakarrik eta bali makarrik, arg, ZC ken ZA, zati ZB ken ZA, hau da AB, AC angelua, berdin, pi biren, gehi, kapi, non, K, zenbaki oso erlatibo bat den. Orduan, oraindik goiti gure kapitulua bukatzeko, ariketak landuko ditugu nun beharko diren distentziak edo angeluak landu. Eta distentziak edo angeluak lantzeko, parte hortan ikusi ditugun proprietateak, formulak, baliatuko ditugu.